Eta hemen ari gara emakumez hitz egiten, ez da, emakumeen afederak, emakumeak gero eta aldunagok hainbat esparrutan, ez da, zinemagintzan hitz egiten ari ginean orain, baina nola dabiltzan indarrean, bide luzeak, oztopoz beteak, baina hortxe, tinko eta merezi dutelako daude orain dauden lekuetan, baina hitz egiten dugu emakumeak, eta emakumea gora, emakumea bera esan duguna, orain moda kontua ez, baina ez dakiz gertatzen den, baina emakumeetaz ari garenean, beti puntutxoa dago, ez dago ikusi besterik ez, konstituzionalean, kongresuan, ez dago besterik, Frantzian ere zertan dabiltzan. Mira, emakumeen gai ez ari garenean, mine ematen dula dirudi, edo gai hori beti mahai gainean egon behar dela, eta ez bereziki modu honenean. Alegia, emakumeak beti ere epaituz, emakumeai erakutsiz, zer egin behar dugun, nola pentsatu behar dugun. Maider, besteak beste, abortuaren kontuaz ari gara, eta orain nola dagoen, ez da, konstituzionalean, nola esaten ari dan, ez, emakumei informatu inbartzaia ordunaldia eteteko jakinen behar du. Ez dakit, hain desinformatuak ote gauden, eta behar dugun hainbeste informatzea. Netzat fuerteena da, dei egitea konstituzioari hain zuzen ere, argumentatzea azkenean derrigortuta gaudela edo ez da behar bat, baizik eta eskubide bezala mozorrotzen dute herritarron eskubidea dela, nolabait informatuta egotea edozein kasuetan erabaki bat hartzeko, ez? Eta hori, trampa hori baliatzea guri kasu honetan abortatu nahiko bagenu, informazio bat eman, eta 3 egun eukitzeko, eta gainera kasu honetan konstituzionalak ebatzeko balu inkonstituzionala dela informazio hori ez ematea, ez bakarrik sobre batean ematen dizkizuten informeak edo, baizik eta ahoz dago obligatuta medikua zuri kontatzera. Aldi beren, oraindik existitzen dira objetor de kontzientzia direnak ez medikuak, ni nahiko nituzke objetor de kontzientzia aldrebes. Hau da, derrigorrez esango ez dizutenak, ez zaituztena informatuko zuk esan behazuna, ez dira ari informatzen nola izango dan prozesua, ez dizute hitz egiten ari geran informazioa beste bada, ez? Ze aukera dazkazun esan behazu abortatu nahi, edo nola izango dan prozedura, baina nola baite beldur bat sartzen, ustete informatua izatearen eskubide horren azpian trampa handia dagola. Eta iruditzen zait, oraindik abortuaren historiakin horrela egotea, 2023 urtean, Estatu Batuetan gertatu zena udan, Kastilla eta Leongo boxeko ordezkariak proposatzen zuena, pixkate geratuz dela horrela, baina bastante fuertea da ez bakarrik informazioa, baizik eta kasu horretan 3deko edo 4deko ekografia bat erakustea nun, eta zuk abortatu nahi duzu, baina derrigorrezko pasua izatea, ez egotea zentru publiko guztietan aukera abortatu ahal izateko, kontzientzia objektoreak existitzea gaur egun medikuen artean ere, baleia, ez dakit, iruditzen zait, iruditzen zait ere aldi beren gizarte atzerakoi baten isla badena, ez? Naiz eta aurrerakoitzat jo, nola bizitzaren aldeko zea hori, oraindik nola dago nahi sartuta. Alderantziz, Frantzian egin dutena da, egiten ari direna da, konstituzioan onartutako eskubide bat izatea abortu eskubidearena. Ikusteko dago ere zenbat astetara luzatzen den, 16-17 urteko aurrek baimenarekin edo ez beharko duten, nik uste horre guztiak matiza dazkala, baina egia da, behin konstituzioan sartutako eskubide bat izan da, askoz atzera ezinagoa dala. Eta herritarrei aitortutako eskubide bat dala, karta magnan edo deitzen dioguna. Nik uste datu badagoela oso interesgarria dena, orain dela gutxi irakurri nuena, mundu osasun erakundeak emandako datu bat, esan ez badira herrialdeak, etenaldiak, haurdunaldiaren etenaldiak egin daitezkela, legalki, berme batekin, badira herrialdeak baldintza askoren baitan, badira herrialdeak ezin dana egin, debekatu dagoela, herio zigorrakin edo kartzela zigorrakin. Datuak ezin diren egin herrialde horietan eta legala dena egiten, aborto datuak kopuruak berdinak dira. Alegia, ez gera ari hitz egiten legalitateak handituko duenik kopuru hori, ze hori da beste mamu bat akaso sartu nahi dutena askotan, ez da?
Eta orduan Maiderrek esaten zuen bezala, Ibai, Frantzia konstituzionalean hori nahi du bide batekin, eta hemen oraindikan edo Estatu Espainol osoan ez dakit gehiago importatzen egun hitz egitea baten edo besteen titiburu, eta nun gaude? Non gaude? Espainiar estatuan. Hori? Hola. Bai, hola, bueno, argi dago, ez, Espainiar estatuak, estatuak ez du konstituzioa ikutu nahi, ez honetarako, ez beste gauza askotarako, eta hori ongi dakigu Euskal Herrian, ez? Nik uste dut badala, Maiderrek aipatu du, ez? Badago tendentzia moduko bat nahiko atzerakoia dena, ultraeskuina hor dago, Frantziako kasuan, ez? Le Penek adibidez bai bozkatu duela konstituzioan sartzen alde, orduan, gabiltza pixka galdutan, sentsazioa da, orokorrean gizartea, berdin dit Espainiar estatuan edo Frantzian edo dena delakoan, jendea galduta dago, ez? Eta niretzat, bai da bai lege honekin sortzen arian arrabotsa, ez? Eta zuk aipatu dezuna, jendea zentratu egiten da gehiago, Jone Belarran titiburutan eta zein besten legearen fultxo horretan eta eskubideen aurrerapen horretan. Bai da bai legearekin gertatzen ari dena pasada bat, argi dago eta aurreko programetan ere aipatu dugu. Legeak aurkeztu egiten dira eta lege horiek gero moldaketak izango dituzte, hobetu egingo dira, baina lege bihurtu behar dira, ez? Oinarrizko eskubide horiek bermatu behar dira. Eta niretzat oso bitxia da, nola, eta adibidea jarriko dizuet, azken asteotan egon naiz ikerketa batean parte hartzen, indarkeria sexualan inguruko ikerketa batean, Bizkaiko Foru Aldundirako, eta ibili naiz, adin guztietako gizonekin elkarrizketetan eta pixkate informazioa atera nahian, ez? Oso bitxia da, nola, denek oso txertatu daukaten bai da bai legea, ez dela eraginkorra eta ze gaizki egin duen Irene Monterok eta ministeritzak, baina gero ez dakite desberdintzen kontsentimendua eta bortxaketan artean dagoen marra lauso hori, ez? Orduan, zertaz ari dira, zer da hemen garrantzitsuna, ez? Bortxatzaile batzuk ateratzen ari dela espetxetatik justuki oso matxistak diran epaileak pultsatuta, edo zertaz ari zein da, ez da? Eta gaina, uste, indala olako bilketa bat azkeneko hilabetean edo legearen modifikazioaren, urteen modifikazioaren ondorioz jaitsitako kondenetan eta dia erdia baino gutxiago. Esesenet, gero aplikatzerakoan ez du hainbesteko eragina eduki edo kartzelatik ateratakoak ez dira hainbeste da gehiago, sortu dan zurrumurrua eta sortu dan zara eta askotan, kasu askotan, 3. gradua beteta berez kalea dagokiena, berez legez kalea dagokiena, baina hori egindana da, publizidade asko eman eta honek egintzula ez dakize ja kalean da. Bai, legearen arabera kalean egon barko litzateke. Sare sozialetan hori Jeni ikusi, Juni deitu zaituten, Jeni. Ikusi duzu sare sozialetan horren inguruko aferarik, ez da? Bai, ikusitaz, Pablo Iglesias ikusten irratzaio baten berbetan, horren inguruen, hori zelan pailek direla matxistak direnak eta eurek direla jartzen da bizenak horrek kondenak murrizten da bizenak, ezta? Kondenak murrizten da bizenak, ze azkenien lege honetan agresioa eta abusua elkartzerakoan horkila bat edo gelditzen dana 8 urte badeko zen batek, horrek 8 urteek horkila barruen dauz. Orduan, horre sartzen da pena minimoa edo dekonak dana dalakoa, azkenien bajatu mitzu zela, eske zenbat gauza aldire hobetu honegaz legiaz izetez, legie hona da, eta zuk esan dozu moduen azkenien lege guztiz ekukibida bez aldaketak, eta probetan dozu nien ikusteko zu zer dagoen ondo, zer ez dagoen ondo, eta aldatzen jungo zara, eta oberantz jungo gara. Ez? Nik uste gainea eztabaida hortan ez dela funtsezko gaira juten dela batetik abusua eraso bezala tipifikatzen dela, eta hori dela mugimendu feministak behin baino gehiagotan, eta azkena San Ferminetako bortxaketen kasuarekin behin eta berriz eskatu den gauza bat, horraldaketa bada ona, positiboa dela, eta gero Ibaika aipatzezun konsentimentuaren historia eta bortxaketaren artean dagoen muga hori, ez? Zenbat gizon edakite bortxatu dutela. Ez, orduan, eske fokua hortan dago, eta gero ja eztabaidatu dezakegu
begirada feminista, antipunitibista nahi duzu, ez zaitela iruditzen, gaina, baina, bueno, eztabaidatu dezakegu kartzelaren balioaz, eztabaidatu dezakegu begirada antipunitibistaz, eztabaidatu dezakegu mila kontuei buruz, osea, filosofikoki ari naiz, baina eske oinarrian orain dagona dira bi gauza horiek, eta bi gauza horiek dira a priori positiboak. Orduan, eta hori nik uste horrela azalduko balitz, ez da hola inor aurka egongo litzateke nik gauza da, errelatoa nola indan, eskuinak ondo indu. Eskuinak beti ondo egiten du errelatoa, eta badaki zer gauza esan eta zer gauza egin, beste guztiaz ez hitz egiteko, eta hitz egiteko beharrez danaz. Hortan beti, horri ikasteko izango dugu eskuinetik, gauza bakarra, Listo. Eta titiburuetan ez pensatu gehiago, bakoitza bere titiburuak izan ditzala, eta gu guazen lekura.